Arratsaldeon, eta eskerrik asko etorri zareten guztiak. Eta bereziki, kontzertu beren hau prestatzen lagundu zuen guztiak. Zamartzial parrokiari, Casares kulturetzeari, altzatarra errateko batzordekideak eta bezala. Baita, eta bereziki, musikariek eta kantariek, eta beraien zuzenariek, Josinazioa Kastorrena, Juan Mari Gudua, eta Imanol Lehentuzu, eta baita ere eskerrak ere Lazaro eta Josatorio Antunari. Muy buenas tardes y muchas gracias a todos y todas las que habéis asistido a este concierto. Y un agradecimiento muy especial a todos los que habéis trabajado en su preparación. Kontzertuari, musikariek eta jarri dute soinua eta doinua. Imanol Giroienek irudia, eta Juan Mari Anaiak hitzak. Así es, los músicos le han puesto la música y la melodía a este concierto. Imanol Irigoyen en la imagen y su hermano Juan Mari en el título. A continuación, Juan Mari nos va a leer un poema que ha preparado para esta ocasión. Kontzertu baten ezoiko aurkezpena. Manolo Elizazuri, in memoria, itxarropenak bizi izan zuelako. Batzuek jenko deitzen diote, beste batzuek energia kosmiko, berdintzaile. Ni sinisten dudan jainkoak izan ere, izen asko ditu, maitasun, edertasun, bizi iturri, musika iturri. Musika iturria baina ez dutela bizi iturria aldi berean. Ezatu bada musika sentimendua sortzen eta biziago bihurtzen azken batean. Horregatik, ni sinisten duan jainkoak atsegin ditu musika guztiak. Atsegin ditu Gregoria kantua eta polifonia, oreka eta harmonia, Monteverdiren sonata eta Beethovenen 5. sinfonia, Perosiren besak, Schommerren trabesak, Penderikiren sorpresak. Atsegin ditu musikari emanak bizi diren taldeak. Donostiako udaleko txisturri taldea adibidez, edo Aita Sierra eta Orereta Oinarri abesbatzak. Atsegin ditu taldekide saioei eskinitako ordu gozo mikatzak. Pentagamaren lerro zehatzak, nota zuri beltzen alatzak, trikitiaren erritmo aberazak, tantzadien urratzak, bihotz maite binduen maiatzak, bogaren legatzak, ziztuan doazen sorginen erratzak. Atsegin ditu txantxakorriak, gerezi jostarien nota gorriak, justiziaren alde jaurtitako hotzak, horren kexu biziak, presoen garrasiak. Atsegin du txakurraren zanka, katuaren miaua, behiaren marruma, usoen urruma. Sinisten duan jainkoak atsegin ditu musika guztiak. Atsegin du rock'n'rolla, oiu eta oiu dariola. Atsegin du popa eta atsegin hip-hopa. Eskerrik asko kontzertu honetan parte hartu duzuen guztioi. Oi, ai, oiuak, eurita para
azken gisa berriz, aurki izango ditugu danborreroak, tarrapatan, horrea beti bizurdo soldatan, aipaditzaban alaber, gerbekin izan ditugun, bakarraren izenak, ondoren datozenak, Jonantza, gustatu zaigu, ire bertso arrantza, Manu Gomezek honen amaita, trimenan jodi gaita, hoi bezala, Peñarraia, gaur ere eman du eure baila, Jose Luis Murua, antzako tenoren burua, Jonen Gozerri Zabirain, emakumen lirain, Jainkozko hauts, buru eta bihotz. Atza doinu, atzako mintegiko kide, hogeita bosgarren urte horrenean, ore eta omen, umore eta kemen, sekulurun sekulotan, amen. Bizi dudan jainkoak atsegin ditu musika guztiak. Bizitasunaren musika ere bai jakina. Eta ea, bizitzen naizen behingoz. Ez dugu bukatu ez. Eskerrik asko jaunari, eta eskerrak ematen jarraituko dugu. Gaurkoa, eskerrak emateko eguna baita. Dakizunez, kontzertu hau, altzatu zuen betegiaren 25 urteko ibilbidea hobetzeko da. Es imposible expresar nuestro agradecimiento a toda la gente que ha participado en estos 25 años de actividades. Y por eso hemos pedido a algunos socios y socias de nuestra asociación que nos acompañen en este homenaje y representen de alguna manera a todas las personas que durante todos estos años han apoyado a la labor de Altzako Historia Mintegia. Bueno, gogoan izan nahi ditugu, horretik, Altzako Historia Mintegiaren aurretik egon ziren gazte eta ezen gazte horiek. Altzarekin eta kulturarekin egin zuten lanarekin, ezta? Zuetako asko ezagita zaudete. Luis Mari Rayari eta Lourdes Zabirani eskatu diogu zuen izenean, zuen ordezkari izatea eta gure esker ona jasotzea. Les hemos dado las gracias a Luis Mari Raya y Lourdes Zabirain en representación de todos aquellos que nos precedieron en esa labor y que nos han acompañado durante estos años. También nos queremos acordar de los que después de habernos ayudado y trabajado con nosotros ya no están aquí. Cristina Extremo, Imanol Elizazu, Jesús Mari Cantera, Óscar Sola, Isabel Machinandiarena, Francisco de la Torre y José Antonio Santos. Segidan, gurekin, idea egin ondoren, alaberren sozialikustenekin gogoratuko gera. Eta bereziki, musikarekin, ja ipatu dugu horrekin, Imanolek Elizazurekin. Eta bagera lasari, alagunari, ari bere zurekin bitartez, idali nahi dizkigu gure eskerrak.
jakin badakigu, herri baten etorkizuna ez dela sarren edo gazten kontua. Deno kontua da. Baina edozein proiektu etorkizuna nahi badu, odol herria behar du. Renovarse o morir, dice el refrán, y lo suscribimos. Son necesarias nuevas formas de pensar y trabajar que nos inviten a avanzar. La juventud representa, mejor que nada, esa voluntad por buscar el futuro. Y por ello, y en representación de todos los jóvenes de edad y de espíritu que conforman Altza Historia Viterial, queremos agradecérselo a Nerea Suárez, nuestra socia más joven. Elkarrekin eta elkartzen jarraitu nahi dugu eta ilusio hori daukagu. Orduan eutsi honi eta eskarrik asko. Gure herriko ohitura da, Zuloitate berezietan, horrezu kontra saitea, hori dugu. Ez bakarrik Altzaren Mintegieko ordezkaria dugunez, baita Altzaren dugunez, zuen dugunez ere, oso horren dugunez. Agur!